Bueno, egun on eta mi etortzagatik gaurko honetan e, atzo jakin izan genuen albiste triste baten inguruko gure urgentziezko valorazioa egin nahi dugu. Euskaldunok eta Euskal independentistok eta ezkerreko soberanistak. Bueno, bar gauean sinfeineko buruzagia zen eta bere garaian lehen ministro orde izan dakoa Marti Maginez hile Bagenekien azpalditik oso gaixotasun larri bat zeukala, baina gia ez genuen espero hain azkar e, gertatzea, gertatu dena azken finean, ez? Bueno, Martinei buruz hitz egitea noretzat eta guretzat da lagun bati buruz hitz egitea. E, Komplizidadez konplizidades beteriko ibilbide aman komun bat daukagu eta beraz lehenik eta ben gogoratu laguna pertsona, umore handiko pertsona, arrantzale porrokatua eta bere garaian Britaniar okupazioari determinazioz e, aurre egin ziona eta aldi berean ere Britaniar gobernuarekin bakea egin zuena eta bakearen ondorioz irekitako estenatokian bere kudeak eta oso oso zintzoa eta oso garbia izan da, ekarpen handia egin du. Zoritzarrez azken hilebete eta urte hauetan jenda handia juten ari zaigu, Hugo Chavez juntzen, Fidel junda, Marti ere junda, Baina, zentzu horretan esan behar dugu marti beti izan zela determinazioz beteriko pertsona bat, humilia, humiltasunez beterikoa, oso duina, eta badakit ere, pertsonalki ere badakit bere gaixotasunari duintasun horrekin egin diola aurrez. Egiazko errepublikarra, bakearen, elkarbizitzaren eta eglandaren batasunaren aldeko militante sutsua ezkerrekoa, umore izugarria zuen pertsona bat, eta, bueno, anekdota bezala esan dezaket bere garaian, iruñan, orain dela urte batzuk eman genuen konferentzi batean, upenek deituzun konzentrazio bat protesta egiteko, eta bere umorearekin, bere interbentzioa zizenean, esan zuen, etzekira oso ongin ere kontrako manifestaria dauden kanpoan, ero Arnaldoren kontrakoak, segurazkin ere kontrakoak izan, izango dira. Euskaldunok asko daukagu eskartzeko martinie eta maurintu arrepublikarrari. Beti izan dira gure konplizeak, asko lagundu digute, elkar ezagutu gera, elkar lagundu gera eta horrela egiten jarraitzen dugu. Azkenengo aldiz berarekin eukin nuen aukera goteko arfeixean, Kartzelatik atera eta Sinfeineko Kongresoan, berarekin afaldu nuen, e, berarekin hitz egin genuen Euskal Herriataz, Irlanda Zarrataz, Bakoitzaren Prozesutaz, Eta kuriosoki, marti juntzaigu oso kontesto historiko zehatz batean, ez? Alde batetik e, sinfeinek mila eta bosteun botogatik ez ditu irabazi hauteskundeak, eta beraz, beraiek martxan jarritatuko estrategiaren garaipena hor dago, eta baita ere, kuriosoki, Euskal Herrian armaga batze prozesu batean gaudenean, ez? Eta berak, bere garaian oso papel importantea jokatu zuen Irlandako bake prozesuan. Beraz, eta bukatzeko, nik Euskal Herriaren izenean, Esker Soberaistaren izenean, EH Bilduren izenean, nire du luminak eh, bidali nahi dizkio eta Republikar osoari, eta baitare Martinen e, eh, emazteari, semea labei eta bilo bei.